Bueno, gaur Durangora etorri gara, bar gauean ikusi dugu nola Usain Boltek 200 metroko proba irazi duen, eta gu orkaitz behitiarekin batu gara hemen, berak 60 metroko, 100 metroko, 200 metroko esprinak eta egin izan ditu, eta pixkatek orkatze kontatzeko Usain Bolt zuk lasterketa ikusi zenduan, ze iruditu zatzu, azteko lasterketia? Bueno, bai, ikusgarria ez, ikusten da Usain Bolt oraindik beste guztik baino gehiagoa dela, igual ez da beran forma honenin, horre aurten ba hainbat problema fiziko eukitzuz, baina hola nipi ba, ikusten da beste baino gehiagoa dela, eta bueno, ba, lasterketak ez di izan markak beran marka honenak, baina bueno, nahiko errez ba, irabazteko gai izan da aurten be. Berak esaban, ez? Hau, kasu honetan 200 metrokoan, igual bere helburua zala 19 bajatzia, Eta lortu... Nik uste dut hori izan dela bebai marketing, eh? Osa, nik 100 metroko marki eta egin banin, zan egin, uste zan 200 metro meretzitsi bajateko, matematikak ez mon emoten, beran karakteristikak igual 200 metroko gexeua di 100 metroko baino, baina 100 metro oso oso bizkorrak enbidi, ba, 200 metrotan 19 segundut bajateko, eta nik uste dut hori izan dela, bizkate beran showe montateko eta jentike segi itxeko ba, beran espektakulu izango, bez? Bai ez, ez ukustu zuen marka horrek ez dizela denbora luze batian mobiduko hortik? Ba, egiz esan, berak ez para guetxen da, uste dut, ja, beran honek eusak esatik arrezko txure, baina bueno, beran honenak emon dau eta ba, beran zazuen igual ez banein S1 eta S1 berron metro topea euskate hor, ba, euskate alboa begir eta beti azkeneko metru relaja eta ba, eta honez dut ikusten ba, horreta marketa urratzeko modulo horrengo gortitan ikusi biko dugu, jasen eta bien, baina arek ba, behatzi berrota mazortzi ero meretzi, ba, hon momentu nez dut ikusten kapaz bera horreta marketan ibiltzeko. Zuk aipatu oso ez, askotan igual albora begira, azkan metrua relajatzen dela, zaitxita horren alako gaitasun handiz egun metrotan alde hori aterateko. Ba, bizkatean duztot, velozistan prototipo aldatu inbala, ez lehen velozistak emote eman txikixak izan bizinela eta ba, Usain Bolt ikusten mazure beste mutien aldin gizon handixi ikusten da, oza, bat laro gaita mazazpi dakar eta behin tente jartzen da nien parte lan zegoen ba, ba beste guzti baino asko begesagoa da, ez? Zankada asko evoluzioa dakar, igual frekuentzia gitxiagoan du, baina velozidade maksimo ba, denpora gexagoan da gai aguantateko eta ez da horren beste velozidade galtzen azkanengoko metrutan, ez? Eta nik uste dut beran diferentzia nabarmenen adala, ba, dakarren alturi eta zelako zankadiak arren, ez? Zankadien longitudi. Eta gero nahi nintzen galdetu gai, beste arpegi hori boltena, zuk aipatuzu barrezka, albora begira, ez dakit showman hori, ez? Marketina bai aipatuzu, ez dakit bai. Boldan, atleta baino gehiago ja holako... Bai, bueno, niri horrek gauzak ez gazta asko gustaten, ez? Batzutan iristen gazta errespeto falti dela, baina argi da, jentiko bizi nahi da, bera? Osea, jentik atletismun pertsona bat ezagune bera, Usain Bolt, eta da honetxek showak montaten eta belako berak. Jentiko izan nahi dago eta berak jentia emoteta berak nahi da bena. Lehena ondala urte batzuk Usain Bolten aurretik ikusten bat dugu abiadurako lasterketak danak egote zen emote ben auskan enbibenela zer iso eta herri barra ipez eta oso konzentratu eta bueno, honek hori aldatun jau kamari urretzen gago nien beran showen montaten dago gero unozta bez egun honetik konzentraren goda eta ez da hor olako plantek ibiliko baina, bueno, jentiko izan nahi dago eta jentia berak emoteta ba eura nahi da bena. Zuk zeintzuk eukiozu holan, zure ikur modura holan, velozistak eta... Bueno, gu gara denan aurrutik, ez? Guk, ba, betek nire zazuk eta ba, Carl Lewis eta Donovan Bailey eta donek danak, ez? Baina egiz esan, Carl Lewis ipiniko bagen duen Usain Bolten album, ba, emango ban, ba, oso maia bajuak arrela txuri emango ban, ez? Denporak aldatu txendi, markak hobetzen duz denpori aurrera junala beti markak hobetu txendi, ba, hori guztote bai preparazio fizikun aurreratu jela eta ba, piztine atletismoko piztin matei xala eta kompetizioiko matei xala hobetu jela eta horretan akuntutan hartute, ba, nik guztote gaur egunin Bolt egondan lako xe gizon bat, ba, sekule ez talagon, olago maiako atleta bat ez talagon, abiaduran.
Ze entrenaten da, holan, zuhamen pista honetan, justo Durangokoan, ja, denbora, urte pilo bat daroizu entrenatzen eta, zein da, sekumo, sekretua, ez, ba, nola entrenatzen da, 1 metro, 2 metro? Ba, jente asko pentsatzen dago, esan gintan zuin menin, ba, 1 metro entrenatzen da, nago, anatorri, eta 1 metroko zeri zaken, listo, ez, eta, bueno, hemen, 1 metro txeko, ba, entrenamentu asko bi, eta, Dordu asko, bak ez da, 1 metro etxik, 1 metro oso bizkorretxik. Eta, bueno, azkoanien asko lantzen duguna da, ba, injarran asuntu, ba, pesa asko etxen doguz, multisaltuk, injarra lantzeko ariketak, eta erekon, bueno, 1 metro baino asko serie luziagoak behe etxen duguz, fondute be lantzen dugu, eta azken feinik izango da, urte guztin pesak lantzen duguzela, eta erekon, ba, azten gazela serie luziagoak ditatik, bakiru eta motzago gero eta espezifikuagoak, eure 1 metro eta urreatzen, eta, bueno, erekon, serie egitxego eta kalidadi. Baina zupetza, hemen goi maian Davien atleta batek 6 egun baino egitxia ez da gara entrenako eta egunin 4 ordu egitxien ez ibiliko dela hemen pistan entrena. Bai, da ero kompetizioa jazten danean, 1 metro, 2 metro, ze pentsateko moten da? Bago da, zu ez daki zoizen zentrata hor edo buruti zoze pasateko aukeria bada, ikusten, bueno, moten dago bolteri bintzen, bai, ze, biltzen dago albora behiratori, bai, bueno, zure kasuan... Azken nire horre 1 metro egiten duzu nire, 2 metro, alegin du biza, albugu gaztu eta norberaz zentraten, askotan pasaten da, jentik entrenamentutan, euran marka personalak entrenamentutan etxen da bela, kompetizioen baino, askotan kompetizioen, ba, norberan tekniki, norberan karreran fijabaik, ba, albukuai begire juten dela jenti, ez? Da horre helburu izaten da, gai izati, ingurun dakasun gauzak astu eta zeure buruaz fijaten juti, eta horre, ba, zeure bizitza guztien entrenasun tekniki hori, ba, antxe atati, ez? Ba, lehenengo izan, takutako reakzino, horren biza, joku izu buru totalmente, zaizxeaz pentsatzen hori, disparuk bakarrik eta bizatxu, eta, bueno, gero konoizu urtetu zurin, ba, gelik, azelera, gero koloka, eta korrik harin, ba, goiz ez, teknikamente ondo ez, eta hainkak aldan niketarien mobiu eta aldan modurez orkun biza ondo, ekonomiko eta korrikan ondo. Bueno, amengua atletismo pistan gauz, baina zueko ondarrun, zeuk horre inoize zubizan, portuko zubizurizin bekompetiu izan duzu, eh? Holan lagun artian, pixka kontako hori zaitxin nundi sortu zan idei hori? Bueno, hoxe nik ondarrun, korrekan, kompetizioi maia altun bienin, horre peina bat sortu zen, horkatzen peini deitzezana, eta hainbat gauza organizate ben, bizkat atletismo mundu jentia igurratzeko, eta bizkat, boiz ez, zautzea moteko, porque atletismo Euskal Herrixan, bizkat galduteran gauza bat, ez, eta gaina horre velozidadi, ero lanzamientu, ero martxa, eta olako gauza, oso gitxi zautzen dizen gauza, ez, jentiaz. Atletismo batxik berbait ez unien, jentik pentsaren dagoa beti fondoko lasterketak edo behabia donosti, edo lako gauzetan, ez? Eta bizkat jentiai urreat izan atletismo. Eta bueno, horren iztatu maian, goi maian ebienin, pentsaren duen ondorko kalatra bat zuizan, 1 metroko lasterketa bat etxite, iztatu maiako 1 metroko 3 medailistak ekarten duen ondarure, eta gero Euskal Herriko beste atleta batzupe inbitatek handu zen da. Eta hoxe, jentik ikusteko, zelako gauza diferenti, eta bueno, hoxe, jentik bat zezan kalatra bat zuizien horren hueltan, eta bueno, nik uste proba politxizat ezan, atletantzako gauza politxizat ezan, ba, bueno, gaur honin, ez dugu etxen, galduran gauza bat, eta bueno, baina honbe hor gaiz, ez txeno gauza raru getxen dugu, kalein pasan urtina dibiz, hemen duriangona organizak handun, esprinter bat, ondoko ineban korrikan, mutil bat patinek 1 metro, bat patinekin, eta besti neuba korrikan, edo horrek beste baten, zaldixan kontra, edo ziklista baten kontra. Azkan nima, jentia urratzire atletismo ez, jentik piste eta asko ez da torten, zoritxarrez atletismo ikustea, balderantziz hor du, etxen ga, gehu urreatu jentiana, eurak atletismo mundu zeutzeko. Zuhamen gaztik inibiltzen zara hori, entrenadore modura? Bai, hori de, ni hemen Durango kiroltaldiaz, azkenen 5etatik behatzisak arte, ze beti bertu nagotenaz, arratzaldero esan gau, eta bai, hor gaiz, gaztiai atletismo praktikateko aukeri imon, eta atletak ataten dagoen,
eta maia politxe emoten den gaztik, eta hoxe, nik beti izaten dut, ez? Gazte emun bigarruk eri, nahi da benak atletizmu egin, denpora pasa modure, ba, mengaz. Eta nahi da benak baten batek, nahi da benak Euskal Herriko rekorra egin, edo estatuko txapelketa juen, euran, beran maia onena emotea, ba, horre, ibea aukeri emun bigarrukela. Bai, denpora pasa datu zenak, eta koi maia landu nahi da benak. Eta, bueno, hor gabiz, hemen durengo kirol taldean proiektu poli bateaz, ba, gaztiai, ba, uxe, ba, eurak behar da bena emon, eta bueno, ia maitza politxea lortzen duen. Gazte asko da biloin holan probalako esplosiuak, 1 metro, 200 metro eta olakoak etxeen ibiltzen dira, gaztiak eta... Atletismo mundun ez da bil jente asko. Hemen Bizkaian ez da bil jente asko. Gipuzkun hobetura zuntu, Araban be txarto eta Nafarroan eta, bueno, zo zer gara be bai ez. Baina atletismo mundu dut horretzen denak lehen esan dagoena. Jente guzein bolte zautzen dago eta nahi dago eurak guzein bolti zen. Orduan gazti umietot nire atletismo mundure nahi dago 1 metroen. Gehiagoen ikusten da beste gauza askora zela eta egual, horte euran ideatik urteten dabe. Baina, prinsipioz, ona etorten denak eta bebai, pentsatzen dabe 1 metroa da estile kantzako. Osea, 1 metroa egin zen da, 1 metroen gote eta listo. Zena, 1 metro txeko gero egun ikusten dabe gauza askora zela eta kantzako dile eta da asko. Orduan, bueno, gazti ez da bilkegun nahi beste, baina etorten denak asiena bentzat, usain bolten nahi dago izan. Bale, ba, mi esker, horkatzek egu ase tartetxu bat eukitxea etxik eta eskerrik asko zuen. Piskat asalpen hauek eta emoteko, ba, jendeak hainbizte ikusten da Usain Bolt eta, ba, bueno, ikusteko, horren atzian dagoen lana eta... Hori da, eskerrik asko zuen. Bale, mi esker.